Kaixo. Lau A tasa honetan eskatzen digute beste irakasle bateria saltzeko ebaluazio tresna baten funtzionamentua edo nola eraiki ebaluazio tresna bat adimen artifizialarekin. Horretarako nik kasu honetan Quizzes tresna erabili dut zertarako ebaluazio bat sortzeko, bai? Hemen ikusten den moduan nik adimen artifizialarekin sortzea eskatu diot eta egin dudana da hemen daukadan PDF bat normalean klasean erabiltzen dudana matriz egintza gaia lantzeko material teoriko bat eta nahiko irisgarria iristen diodanar ikaslentzako zalantza asko izaten ditut irakasleek dokumentu hauek guztiz irakurtzen dituzten edo ez. Eta horretarako uste dut proposatu den ebaluazio mota hau interesgarria izan daitekeela ikasleek dokumentu hauek barneratu ditzaten. Bai? Horretarako egin dudana da artxibo hau ona igon eta igo ondoren egin didana da hemen daukadan quiz hau sortu dut. Hemen ikusten da nola geratu den, baina horrela geratu aurretik nik egin dudana da pixkat galdera horiek sortu dizkidan nik 20 galdera sortzeko proposamena egin diot eta berak sortu dizkit galderak eta erantzunak. Bai egin behar izan dudana da erantzun batzuen zuzenketa eta baita ere ortografia aldaketa batzuk. Euskeraz ezin izan dut egin, material erderaz daukadalako eta uste dute itzulpena ere ez dagoelako hain lortuta momentuz. Da hori, aldaketak eta edizio lan bat egin ondoren, baita ere esan diot, erantzunen azalpen bat gehitzeko eta bar, bai? Eta horren ondoren, egin dudan gauza bakarra, bai editatu ondoren eta pixkat errepasatu ondoren, publikatu egin dut, bai? Publikatu ondoren, honela geratu zait, eta hemen egin aldudana da, bista previa bat eman, galdera guztiek, ikasleek, jolastuz, galdetegi hau erantzuteko, eta pixkat sortzen den material teoriko hori haientzako irisgarriagoa, divertigarriagoa, eta guk ere pixkat ziurtatzeko material hori irakurten dutela. Bai? Eta hauxe izan da nik sortu dudan materiala eta honen azalpena.